Gaurko gure saioa bilintzi eskainiko diogu. Danok bilintz bezala ezautu dugu, baina bere izena Indalezio. Indalezio Bizkarrondo Ureña. Izen osoa Guillermo Joaquín Indalezio zen. Ureña hoi Huelbatik zetorkion abizena. Bere amaren aldetik, bere aikiona, Ayamonteko zan sobrare, handik etorri zen, eta horretik, Indalezio Bizkarrondo Ureña. Aurreko saion Jean Baptiste Elizanburu saiatu ginen, lantzen, eta ia urte beretsuko, 3 urte gaztegoa zen bilintz. Hau 1831an jaio zen. Jean Baptiste Elizanburu esan gendun, 1828, hori ia adinekok. Elizanbururi esan da bezala, bilintzekatike berdin esan beharko genduke. Doinu egile etzala izan. Bea idazlea izan zen, bersolari oso ona, baina berso paperetan nabarmenagoa. Bersolari eta olerkari. Olerkian berriz humorezko maisu handi bat zen. Esan behar bere idatzi asko, bere berso asko, guk kanta bezala ezagutu ditula. Eta horietako batekin hasiko naiz. Behin batean Loiolan, edo jai baita deitzen zaio. Doinu oinarrizkoekin hasiko gea. Agian ez da zuk espero dezuna izango baina oso doinu politi da, 8 bat, oso politi. Bilintz bezala ezautu dugu denok, bai guk, eta baita garai hartan ere, baino, orduan baita bazuken beste goitizen bat.
Moko deitzen ziren. Indalezio Moko. Donostien jaio zan, Alde Zaharren, eta Donostin hil zan baita ere oso gazte, 54 urtekin hil zan. Eta baita esan dezakegu bere bizitza istripuz betea egon zala. Istripu larri bat izan zuen txikitan, bere jaiotetxe ingurun jolasten zebilela eroriko ikaragarri bat izan zuen eta aurpegi erabat desitxuratu zitzaion. Urtetxo batzuk berandugo sokamutur baten zezenak abarkada handi bat sartu zion hankan eta oso gaizki pasatuko zuen eta handik aurrera bere bizi guztiako errenduta geratu zen. Bea arotza zen, Nikolasa Erkiziarekin ezkondu zen. Nahiko berandu, mutil zartuta bere burue jotzen zula. 28 urtekin ezkondu zen. Gaur egun ez da hain behandu, baina garai hartan 28 urtekin ez ezkonduztat joko zen. Teatro Zaharreko konserje izan zen. Teatro Zaharra gero principal izango zaneko konserje izan zen. Eta han bere etxe bizitzare zeuken, eta azpian dendatxo bat zeuken, freskagarrik eta saltzeko. Behin lapurreta bat egin zioten, eta lapurreta hundi 8.000 erreal lapurtu zizkioten. Madridko La Correspondencia egunkariko korresponsala edo berri emailea izan zen baita, bere azkeneko urtetan hil arte. Donostialden baita ezaguna izan zen, bera liberala zen eta karlismoaren aurkako izateatik nahiko ezaguna zen bai. Hirugarren Gerra Karlistan Donostiko liberalen batalioian borrokatu zuen Donosti defendatzen. 1876 urteko San Sebastian egunean, Donostiko egun handian, bere gelan trajea jaztena izala, granadan bat sartu eta jota hankak txikitu zizkion. Hankak moztuta, geratu zen, eta 6 hilabeteko sufrikario ikaragarri izan ondoren uztailaren 22an hil zen. Euskal Foruak kendu zizkiguten egunaren biharamonean hil zen hain zuzen. 1911 urtean, Euskal Esnalea elkarteak bilintzen idatziak argitaratu zituen. Donostiako hiriak kale bat eskainita dio, bilintzeri, bere izenarekin, bilintzi izenarekin. Bere bertso eta olerkin arten kontze zirentzat, potajearena, pilo bat dauzke ezagunak Juana Bixenta Olabe, bihotz eritua, gehienok triste bizi naiz eta bezala ezagutzen duguna, guregana kanta bezala iritsi zaiguna betikoa. Bere alargunak gorderi zituen bertso hauek berari idatzi zizkion dirudienez, data bat jarrita zeuken eta zan ezkontza baino 6 hilabete lehenauko data. 16 bertso guztira. Hortik aparte, lehen jodeun behin batean Loiolan, oso ezaguna. Eta bukatzeko loriak udan intza bezala joko dut. Eta erreparatzen bali dugu kantaren lehenengo bertsori, loriak udan intza bezala maite dut dama gazte bat. Ari hainbeste maite dionik ez da munduan beste bat. Inoiz edo behin pasatzen badet ikusi gabe aste bat, bihotz guztira banatutzen zait halako gauza triste bat. Bat. Irituko zaigu potoa dala. Baina Juanito Dorronsorok bere bertsotan bat liburun argi uzten do errima ez dala bat. Baizik eta gazte bat, beste bat, aste bat eta triste bat. Horiek errima bezala. Sobrare bilintzek ikaragarri lantzen zituen errimak. Beraz, bat ez dala errima, baizik eta errimaren zati bat. Eta gaurko bukatzeako loriak udan intza bezala, maite dut damagazte bat.
oso politi baita, baina baita bere doinu oinarrizkoan joko dut. Baita 8ko bat, baita, posible da zuk beste bat gogon izatea, baina, nik hori, oinarrizko doinukin joko dut. Hauxe zan bilintxei buruz prestautan euken guztie. Agizu lagun, ondo bat atorkizu, beste bat arte, eta ondo izan bitarte.